joango gara azalduko duen gailea pixkanaka hurbiltzen, horretarako garrantzitsua ikusi zuei ere azaltzea zer den antropologia. Antropologia gizakia eta gizartea aztertzen duen zientzia da, zientziatzat adortu behar da, eta zientzia gizakia aztertzen duen modu integral batean, hau da, bai aspektu biologikotik eta baita ere aspektu kulturaletik. Aspektu biologikotik esaten dudanean zer da? Gizakiaren ikuspuntu edo fisiologia eta anatomia ikertzen du antropologiak, eta bestetik badauka beste atal bat, kulturari eta alderdi sozialari egiten diola azpimarra. Gurea gehien bat soziala da. Guk ez ditugu antropologia, gizarte antropologiak ez ditu garunezurrak, buruezurrak ikertzen, baizik eta gizartean eta kulturan dauden hainbat esparru ikertzen ditugu. Kultura baten barruan noski hainbat esparru daude, hainbat gai daude, demagun sinesmenak, ohiturak, politika, ekonomia, guzti horren nolabait kultura bat sortzen du, ezta? Gizartean esparru desberdina daude eta esparru horietatik ni nire kasuan eta Aizparen kasuan hezkuntzan espezializatu ginen. Horrek ez du esan nahi, hezkuntzaren gaia beste gizarte esparruetatik ezin denik ikertu. Hau da, adibidea ematearren, hezkuntza genero ikuspuntutik ere ikertu daiteke. Hortaz, ez ditugu espezializatzen ari garen bitartean ez ditugu beste alderdi batzuk alde batera uzten. Denak bat gara eta kultura bat osatzen dugu euskal kultura den bezala, ezta? Hor daukagu Jose Miguel Barandiaran Ataundar erreferentea, berak alderdi biologikoa ikertzen zuen, arkeologia egiten zuen, baina bestetik ere etnografia egiten zuen. Etnografia da gure ikertzeko metodo eta tresna, gurea dena, antropologoek erabiltzen duguna, propio. Orduan, gehiago jakin nahi badezue, nirekin kontaktuan jarri eta xamun espiatu. Eta antropologia feministatik, nire kasuan, azken finean feminismoaren ikuspuntua antropologian aplikatzen badiogu zer aurkituko dugu, emakume eta gizonen arteko desberdintasunak ikertuko ditugu, baina batez ere, emakume eta gizonen arteko botere harremanak. Horrek barne hartzen du adibidez, lana nola banatzen den, espazio publiko eta pribatuan emakumearen presentzia zein den, ez da, etxean edo kanpoan egiten duten lan, ez kanpoan tradizioak zer nolako rola esleitzen dion bai emakume eta gizonei, gainerako jardueretan zen nolako presentzia izan duen emakumeak, adibidez jaietan, ez? Hor daukago alardearen adibidea, Margaret Bulenek ikertutako afera, gehien bat, era berean, amatasuna, iratasuna, zaintzaren ikuspegia, horrelako gaiak ere ikertzen ditugu, ikuspegi batekin. Orduan garrantzitsua da, alaber, pertsonen emozio eta gorputzean jartzea arreta. Ez da bakarrik soilik tradizioak eta ikuspegi kulturaletik, baizik eta kulturaren barruan ere sartzen da pertsona. Eta pertsona modu integral batean ikertu behar dugu, bere emozioetatik abiatuta, sentimenduetatik. Orduan, pertsonen lekukotasunean jartzea ere garrantzitsua ikusten dugu antropologoek. Ikuspegi horren bidez, kultura bakoitzean emakume edo gizon izatea ere ikertzen dugu, ezta? Zer da emakume bat izatea Euskal Herrian, zer da emakume bat izatea edo gizon bat izatea Euskal Herrian, ez? Orduan, dikotomia horiek edo gai horiek ikertuz, ikusi dezakegu nola ulertzen den Euskal Herrian emakume zein gizon izatea. Antropologia orokorrean, gizarte zientziaren barruan egiten dituen azterketen artean, generoaren ikuspuntua ere bereziki garrantzitsua ikusten da. Euskal Herrian hainbat erreferente ditugu, adibidez Teresa del Valle izan da guretzat antropologian eredu, ia zendu zen, eta guk nolagai beraren gandik ikasi dugu, ikerlerro guztiak edo nagusienak beraren gantik hartu ditugu Euskal Herrian, gero ere bere jarraipena egin dutenak Margaret Bulen izan da, Mariluz Esteban, Joden Miren Hernandez, hau da, hauek izan dira guretzat eredu eta erreferente, eta dira noski, eta beraietaz ikasten dugu oraindik ere. Niretzako Margaret Bulen adibidez, sekulako pertsona eta ikerlaria, zientzialaria. Berain aitormena ere hemen helaraztea garrantzitsua ikusi dut, aitortza moduan. Dena den daude, zenbait lekuetan gizonezko erlazionatutako
Azken finean zientzia arloan antropologian ez dira bakarrik beraiek izan antropologia feminista ikertu dutenak, aintzinean ere egon dira zenbait antropologo afera hau ikertu dutenak. Adibidez, Margaret Mead antropologoa ere oso esanguratsua da antropologia feministan. Berak ikusi zuelako lehen aldiz, kulturatan azaltzen zaizkigun rol generoak ez direla bakarrik hemen ematen, baizik eta beste kulturetan ere ematen dela. Eta desberdintasunak ere aurkitzen direla. Adibidez hemen, Euskal Herrian emakumei edo gizonei esleitzen zaizkigun genero rolak beste kultura baten adibidez alderantzizkoak dira. Emakumei egiten zaizkien estereotipoak edo eraikitzen diren estereotipoak gizonezkoenak dira. Hau da, berak ikusi zuen rol genero horiek aldakorrak direla kulturaren arabera. Bai? Zakite azaltzen nahi zen. Aldakorrak dira. Orduan, ezin da esleitu egia absoluto bezala kultura baten barruan dauden rolak. Baizik aldakorrak dira kulturaren arabera. Hemen emakumei esleitzen zaizkiguna, agian beste kultura batean gizonezkoei aitortzen zaizkie. Orduan, hori aldakorra dela esan dezakegu, ezta? Orduan, Mead horretaz konturatu zen, eta antropologia feministatik Henrietta Morek esaten du ez, genero harremanak funtsezkoak direla historian behar bezala ulertzeko. Hau da, historia ikertu ahal izateko eta bere osotasunan ikertu ahal izateko, generoaren ikuspuntua kontuan hartzea garrantzitsua ikusi dela. Bai? Oso azkar bali joa esan, eta zerbait ulertzen ez bada, mozu. Askotan bi terminoen arteko ezberdintasuna edo desberdintasuna egin ohi izan da eta nahasten dira askotan ere, ez? Hezkuntzan hori ikusten da argi eta garbi, sexua eta generoa ez dira gauza bera. Mariluz Estebanek argi dauka, sexua gizon eta emakumeen artean dauden ezberdintasun anatomiko eta biologikoak direla, bai? Generoa aldiz kulturala da. Generoa da sexu horiei edo emakume eta gizonen arteko desberdintasun horiei egiten zaizkien irakurketa, bai? Hau da, aspektu biologiko horri egiten zaion irakurketa da. Emakume zen gizon izate horren eraikuntza soziala da, bai, generoa. Hortaz, da sexuei egiten zaien, sexu bakoitzari egiten zaion irakurketa sozial bat, generoa, bale? Irakurketa kulturala, soziala esan dezakegu. Orduan, irakurketa horretatik ikusi ditzazkegu ezberdintasun asko sortzen direla, dikotomiak ere. Funtzio eta espazio banaketa ere ematen da askotan, ezta? Zeintzuk izan daitezke emakumeei esleitu zaizkien rolak gizarte mailan? Genero rolak hauek izan dira gehien bat, historian zehar, ez dakit bat egiten zuen erekin, baina hauek izan dira historian zehar gehien genero rol nagusienak, emakumea edo feminitate deritzogun horri, beti emozioak, gorputzean jarri arreta, pasibotasunean, ugalketan, ez? Eta maskulinitate horri, burua, indarra, publikotasuna, lan produktiboa, eta emakumei berriz, juntasun afera pribatu horretan esleitzea, ezta? Hori aldatzen joan gara historian zehar, eta aurrera pausua handiak egiten ari gara horretan, baina lan handia daukagu horretan ere. Orduan, testuinguru sozial politiko, testuinguru sozial politiko eta kulturala zerren arabera eraikitzen da genero sistemen baitan. Zer da genero sistema? Kulturalki sexuei egiten zaien, sexu bakoitzari egiten zaion irakurketa horretatik sortzen da genero sistema bat. Eta genero sistema hori baldintzatzen du instituzio gizarte osoa, bai? Gaur egun ikuspegi patriarkal horretatik jaio edo edan den gizartearen erantzukizuna. Orduan, gizarte egitura asko genero sistemen baitan funtzionatzen du. Horrek, antropologo asko horretaz konturatu dira, antropologian ere zapalkuntza asko egon dira, antropologo asko ikusezin ere egon dira. Problematika horretatik hasi ziren pentsatzen zenbait antropologoek ezkuturik zeudela hainbat datu. Normalean antropologoak jotzen gea kulturetara eta kulturak ikertzen ditugu, bai? Kultura horietan ikusi zen, emakumeen testigantzak desagertuta aurkitzen zirela. Kultura bat ulertzerako garaian beti ikuspuntu maskulino horretatik
ikertzen zela, eta ez hainbeste emakumeetatik. Emakumeen datuak baldin bazeuden ere, beti izaten ziren ugalketari eta erreprodukzio horretatik edandakoak. Hau da, genero rol horietatik edanez, ezta? Orduan, elkarrizketak egiterakoan gizonezkoi bakarrik egiten badizkiogu, kultura nola lortuko da. Gizonen ikuspuntutik bakarrik. Orduan, testigantza horiek jasotzen ari dira, lan handia egin da horretarako, Margaret Mead horietako bat izan da. Orduan, kultura bat osatzearren, denon pertsonen testigantzak, denon testigantzak jasotzen beharrezko ikusi da antropologia feministan. Normalean datu hauek, esan bezala, ugalketari erlazionatutako datuak eta testigantzak izan dira. Eta ez beste, beste afera edo hezkuntzari lotutakoak edo... Orduan, horretatik jaiotzen da ere androzentrismoa, ez da? Androzentrismoa zer da? Zientziaren ikuspuntu bat da, gizonak kolektibo moduan erdigunean jartzen dira, eta erdigunean jartzearekin batera emakumean noa joten da, alde batera, bazter batean, bigarren maila batean gelditzen da. Orduan, historia ikusten da ze perspektibatik, gizonezkoen perspektiba batetik, bale? Androzentrismoa ekidin beharreko afera bat da, guztien erreferentzia nagusia gizona bihurtzen delako, bale? Orduan, historikotasunaren ikuspuntutik, ikuspegi partzial bat gelditzen zaigu. Lehen esan bezala testigantzakin, kultura baten barruko testigantzakin, historian berdin gertatzen da. Historian bakarrik maskulinitate horretatik,